Nor ari da negarrez? Unai? Zer gertatu zaio? Unai, odoletan dago. Zer duzu? Odoletan nago. Bai, ikusten dut. Egon lasai, sendatuko zaitut-eta. Haren gurasoei deituko diezu? Ez da inbesterako. Berehala pasatuko zaio. Nik sendatuko dut-eta. Ambulantzia bat behar baduzu, hemen gaituzu. Nino, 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 nino. Zer da hori? Hau, kotoia, eta beste hau ur oxigenatua. Zertarako da? Zauria desinfektatzeko. Min egiten du. Hartzazu airea, eta ez duzu minik sentituko. Nai, gero ambulantzia zeramango zaitugu. Nino, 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 nino. Nino, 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 nino. Hau falta zaizue. Torizue botika ontzia. Eskerrik asko. Ez horregatik. Geldi! Unai, zatoz ona! Sendagiletan jolastuko gara! Nik sendagilea izan nahi dut. Ez, zu gaixoa izango zara. Loturak ekarri. Tori. Emazkidazu pilulak. Tori. Uste dut sukarra duela. Termometroa ipiniko diot. Ez, sendagilea ni naiz. Eta gu? Ez horixe, nik esan dut lehenago. Eta zer? Ez zarela jolastuko? Zergatik? Nik esan dudalako? Zuk ez duzu agintzen. Andereño, olatzek ez dituzten sendagilea izaten. Nik lehenago esan dut, lehenago esatea zenuen. Zer dela eta horren besteko iskanbila? Naik, termometroa eta botika ontzia kendu nahi dizkidala. Unai, hori egia da? Mari agintzaile bat besterik ez da izan ere. Ez dite zer uzten jolasteko. Ezin ote zarete ados egon. Baina nola? Ez dite zer egiten utzi nahi. Olatz, zergatik ez diozu ezer uzten jolasteko? Ez da sendagilea izango. Ikusten, ez dit jolasten utzi nahi. Termometroa, azkar, sukar handia du eta. Baino ontzia sartu behar dugu. Nik pilula emango diot. Ez kendu, sendagilea ni naiz. Nik ere jolastu nahi dut. Andereño, Olatz eta Unai borrokan ari dira. Ergela, askatzazu. Eman, emaidazu. Andereño, panpina apurtu eginda. Ez dut nik apurtu, Olatzek apurtu du. Zuk apurtu duzu, gezurti alakoa. Nik sendatuko zaitut. Ea, lasai zaitezte, eta kontai ezadazu zer gertatu den. Jo! Azer genioa duzuen, markada biadiskideon horrela borrokatzea. Urrengoan, horren beste asarretu beharrean, pentsatu nola konpondu. Nik badakit, Nola? biok izango gara sendagile. Ados! Ederki, ospitalean sendagile asko dira.